Brigada hitz gitxitan laburtu beharko banuke, elkartasun zubiak eraikitzeko aukera ederra izan dela esango nuke. Alduntze prozesua dela, politikoki jazte zaitula pila bat, eta bueltatzen zehala gainea herrialde horrekin oso elkartuta bezala. Txute politiko eta pertsonal bat da, niretzat. Zalantzari gabe izan dela ni egin dudan bidaien artean aberasgarriena. Brigadista izatea niretzako da, izan da kriston esperientzia. Alde batetik asko ikasi dudalako, bai pertsona bezala, bai militante bezala. Ezagutu duzun jendea, ezagutu dituzun historiak, ezagutu dituzun borroketatik haratago azkenean ematen diezulako zentzu humano bat eta ikusten duzulako herri bat lanean ari dela, herri bat borrokan ari dela, baina herritarrak haiek direla borrokan ari direnak. Gala batekin jutea da, benetan jutea, jendearen bizitzan txertatzea batez ere, eta ez edozein jende, zure interesak eta borroka batean, ari den jendearekin egotea. Esperientzi ezinbestekoa dela, ez? Ko askapenako Libanorako brigada gara eta momentu honetan Xatilako errefuxiatu kanpamentuan gaude. Kretan gaude eta NATOk badu Kretan itsasoko base militar bat. Venezuelako askapenako brigada gara eta hilabete eman dugu Venezuelan. Arratsaldeon, hemen gaude Kotxabanban, Martader izana duen lokal izugarri handi batean. 2017ko askapenaren Bretañako brigadako kidea gara. Que han venido como parte de la Brigada Internacionalista de la Organización de Solidaridad Vasca Askapena. Zergatik animatu nintzen brigadista izatera. Egia da, urteak daramatzadala bidaia politikoak edo nola esatearren egiten, baino argi nuen askapenak eskaintzen dituen bitartekoek bidai horri beste zentzu bat emango ziotela, ate asko irekiko zituela eta aukera bat emango ziala herrialde hori, kasu honetan Libano ezagutzekoa, bertako errealitate politikoa, soziala eta horregatik izan zen. Nahiko aspalditik neukan askapenen brigaden berri eta irakurtzen dituen aurreko urtetan egon ziren kronikak eta alakoak eta bai gogoan neukala bidaiatzeko, baina bidaiatzeko modu politiko batean edo. Eta ikusita libre neukala uda urtan hilabete bat, erabaki nuen Brasilera joatea brigadan. Askapena ezautzen un aurretiken, banekin jendie juntzala brigada eta beste herrialde batzuk ezautzea, eta iruditzen ziten oso era berezile zara lurralde batea iristeko. Ze askotan herrialde batea jute geanien, ez gara konturatzen bertan, ze pasatzean, ze burruka dauden bertan, eta herrien arteko xamurtasun hori nola plasmatzean brigadistatzeanien oso interesanti iruditzen eta behintzet biziren oki behar nuen esperientzi bat zala. Aspalditik nuen gogoatzen egia ezan, bereziki Latinoamerikara joaitearena eta beti duda hori nola joango nintzen Latinoamerika bideia egitera. Eta egia da askapenak eskaintzen duela eduki politiko batekin joaitea, azpiegitura batekin joatea eta hango errealitate politiko eta soziala urbilitik ezagutzea. Eta aurten oporrekin eta aukera banoenez, Venezuelara joaiteko aukera sortu zen eta... Egia esan brigadista izatera animatu nintzen, aspalditik buruan banerabilen ideia bat zan, baina azkenean beti udan 1000 plan sortzen dira, oporreta edo hau eta beste parrandak eta Euskal Herrian 1000 kontu,
eta beti datorren urtean, eta azkenean duela 2 urte esan genuen, listo, izena emango dut, bestela ez gara behin jungo eta holaxe izan zen. Pertsona bezala hazteko intentzioekin apuntatu nintzen askapenako brigadetan parte hartzeko zerrenda bitea, esan beste munduko konfliktoak lekuk ezagutu eta nik uste horrek gure nostasuna gauza asko ematea kala eta horretik. Aspaldiko partez banuen buruan egia esan, eta inoiz ez nintzen ausartu edo formakuntza da benengolako o dena delakoa edo ezin duelako eta azkenean animatu nintzen lagun batzuk hemen auzokoak badira askapeneko kideak eta komentatu zidaten ze brigadak zeuden eta animatu nintzen Libanoko brigadara. Duela denbora pila bat pentsatuan nuen brigadan joatea. Ezagutu nuen askapena eta brigadak eta esan nuen ezinbestekoa zela, holako erakunde bat egotea eta dela modu bakarra herri baten borroka ezagutzeko. Ara joatea, hango jendearekin elkarbizitzea, borroka ezagutzea, gero hona bueltan hori transmititzeko. Urtero askapenako eskaintzen zituela, brigadetan juteko aukera, eta beti izan da, mundua eta beste realitateak ezagutzeko oso modu politia, interesgarria, eta koinzidituzun, udara batean denboraz posible nuela, eta hor markatu duen, hortengoan bai, brigadetan. Los llamamos a despertar. Prozesua berazgarria, esango nuke. Da, pixkanaka sartzen zoazen prozesu bat. Deus ez dakizu eta pixkanaka askapenak ematen dizu mundu mailako, Europako eta zure helburu edo destino horretako informazioa, ez? Orduan, azkenean Euskal Herritik ateratzen zaitu prozesu horrek eta kokatzen zaitu realitate handiago batean eta beti hori aberasgarria da. Izena eman un emailez eta gero harremanetan jarri ziren nerekin. Garai hartan Baionan bizi nintzen, orduan lehenengo formakuntza han jaso nun, askapenako militante baten partetik, eta ondoren parte hartu nun antolatu ziren formakuntza ezberdinetan. Eta horre formakuntza jaso genuen gauza aspektu ezberdinetan, bai formakuntza politikoa, baina baita ere komunikazioko formakuntza, elkarrizketa bat egin behar baldin bagenuen nola egin, eta brigada batean gertatu daitezkeen arazoak nola kudeatu eta halako kontuak. Eta egia esan nahiko aberasgarria izan zen, alde batetik jaso genuen edukiagatik, eduki praktikoagatik ere bai, eta gero formakuntzena ere polita izan zen, hasi ginelako pixkanaka elkarra ezagutzen ondoren brigadistakide izango ginenen artean, eta pixka bat ere bai bidaia antolatzen, eta gero uste dut azkeneko formakuntza bat egin genula, Brasilera joan ginen brigadisten artean, Brasilgo egoeraz eta pixkan nekazarien mugimenduaz eta gehiago informatzeko. Honitzen formakuntza teorikoetan edo, eta egia esan, oso interesgarriak, bai enfokea, mundu mailan ematen zuten nola panorama, hainbat herrialdetan eta kontinentetan dauden borroka eta gatazken inguruan, eta bai horiek, eta bai bestela elkartzeneko uste etorri zirela baita ere, oso interesgarria. Hasieran izen emateko prozesu hori, ondoren formazioa eta aldi berean ere formazioekin batera gainontzeko brigadistak ere ezagutzeko aukera, eta horrela ere, brigadetan goazen talde hori ere osatzen jutea, talde hori egitea. Pixka kokatzea inkluso, jun aurretiaz ere noraz goazen, ze realitatea aurkituko duzun bertan, zeinekin egon gozaren, aterrizaje bat, jun aurretikan.
Eta orduan luzea, baina nik uste dut ibilbide politia dela, eta bai brigadan amaitzen ez dena, ez? Brigadaren ostean ere badakana bere traiektoria gainera. Bueno, gu joan ginen herrialde katalanetara, hasiera batean, beste milak Euskal Herritar moduen urriak bateko erreferendumien presente egon ginen, eta hasieran zalantza neukon ea urriak bata eta ezagutu ostien, aber zer gehiago geratzen zen. Makao, azaldu ostienien, urriak bata gure esperientzia Bartzelonara bakarrik mugatu zala, eta herrialde katalanak, lurralde aldetik, nazio aldetik, oso zabala den herri bat dala, azaldu ostien, aukera aukingo inule ezagutzeko beste errealitate batzuk. Gure lehenengo hiria izan zen Palma, Mallorcako Palma, bertan 3 egun egon ginen, goizetik eta arratzaldera bilera ezberdinek, eragile elkarte, mugimendu ezberdinekin bilerak izan genituen, tartetxoren bat egin genuen behar, bertako jendeakin harremantzeko, modu informalien, eta hor irtetzen dira, bilera formaletan irtetzen ez diren gauza, debate, ideia interesgarriak. Gero Alicantera joan ginen, Alicanten ere denbora laburra eman genuen, baina oso intensoa, bertako eskerra independentistarekin batu ginen, eta ondoren Valentziara igo ginen. Valentzian gaur egun fasismoaren aurkako borroka oso indartsu dago, eta bertako eragile ezberdinekin batu ahal izan ginen, ezagutzeko egoera zein den, hizkuntzaren bai. Paiz Valentzian bukatzeko Castellora joan ginen, eta bertan ere sakondu genituen Valentzian eta Alicanten landutako gai desberdinak. Ondoren joan ginen, sartu ginen ja Prinzipatean, Priorat eskualdea ezagutu genuen, herri txiki bat, hor izan zen kontraste handien, ordura arte egon ginen hiriekiko oso ezberdintasuna handia topatu genuen, borrokak zelan garatzen diren landaguneetan eta biztanleria oso txikiko herrietan. Baina oso interesante izan zen ere kontraste hori ezagutzea. Ondoren Bartzelona erdialderuntze igotzen hasi ginen, eta bertan Manresa, Sabadell, Berga, Sallent, eta beste herri batzutan ezagutu genituen bertako etxebizitza mugimenduak, errepresioaren aurkako mugimendua, urriak bateko erreferendumaren harira eta sortu diren errepresio kasuen konkretuki Ana Gabriel Kupeko kidearen eta Endabanteko kidearen errepresio kasua ezagutu ahal izan genuen. Gero etorkinekin egiten diren lanketa ezberdinak, benetan aberasgarriak, eta iraiak amaikarako diada egunean Bartzelonan egon ginen, bertako giroa edo ezagutzeko. Aukera izan genuen behar bertako elkarte eta mugimendu ezberdinekin bilerak izateko eta gaur egungo egoera gertuagotik ezagutzeko, eta azkenik ja Euskal Herrira bueltatu ginen. Eta bigarrengo bat arginekan Europan kokatu nahi nuela, gainera aurretiaz Greziara juteko aukera izan nuenez, oain brigadetan aukera izan da Greziara jutean eta beste modu batera ezagutzea Grezia, dala bertako jendearekin ere hurbilago, sakonago, eta bereziki interesgarria iruditzen zaidalako, gaur egun mediotan jasotzen ez dugun herri bat dalako, egon da garai bat mediotan izugarri jaso duguna, Grezian memorandumaren inguruan eta titular pila bat, bertako kale istiluenak edo Txiprasen hauteskunde kanpaina eta bar, eta gaur egun isiltasun absoluto bat Greziaren inguruan mugitzen dena, edo iristen zaiguna. Eta berezik interesgarria, bertatik bertara jasotzea nola den gaur egungo situazio hori, ez? Grezian egin genuen ibilbidea, Atenasen ekin genuen, hiriburuan bertan, eta bertan 3-4 egun izan genituen, Atenaseko mugimendu eta eragile ezberdinak ezagutzen. Jarraian Tesalonikara igo ginen, iparralderantza,
bertan beste 3-4 egun, eta brigadari amaiera eman genion Kretako uhartean. Gaina Kretan ere, helburuak bazan, Kreta iparraldean aurkitzen diren herri ezberdinetatik mugitzea, uhartean bertan bizi den errealitatea oso ezberdina delako herri batetik bestera. Naiz eta, orokorrean nahiko egoera gogorra bizi duten. Egon ginen Baldizuzan ikusi genuen atxeten aurkako mugimendue, bertan euki genuen obrak ikusteko aukerie eta festival baten parte hartzeko aukerie, bertan hitzaldi bat eman genularik. Gero Milanean mugitu ginen da Milanen ikusi genuen okupazio edo zentro sozial moduko bat, eta gero hango Lota Perlakaza edo etxe bizitzan aldeko mugimendue. Azkenien utzik dauden gune publikuek okupatzen zituztela, etxe bizitzaik ez dauken jendiei irten bide bat emateko. Ondoren Bologna mugitu ginen, Bolognan ezautu genituen noirreztiamoz da USB baseko sindikatue. Hauek ite zeben lanare oso txukunezan, behar ikusten zen adibidez sindikatu honetan lanigabe geratzen zinenien, hori etzala bakarreken zaukenun arazo, baizik eta zauzkenula arazo pila bat adibidez etxe bizitzana, eta hauek okupazioak aurrea ematen zituen, eta gero langile mugimendue antolatze zeben kalien. Aparte zentro sozial pila bat ikusi genituen bertan. Orduan, gero mugitu ginen Pisan ikasle mugimendu ezautu genuen eta autonomia kontropotereko jendia, eta baitare emakume borrokalarien okupazio bat. Oso interesantia dela, ze emakumieke daude antolauta Italio Zuntzier non una di menos plataforman bitartez, baina horren barruen kolektibo diferentiek daude, eta kolektibo diferentikin egoteko aukeri euki genuen. Gero, Roma ezautu genuen bukaeran, eta Roma ja beste dimentsio batzuk die, hiri oso handia da, 200 pertsonako okupazioek daude, baina hortaz aparte, adibidez dauzkebe, kirola egiteko guniek, auzuetan gaztiek eta droga saltzea edo droga ingurura hurbiltzeielako, eta hauek militantzien bitartez eta kiroletiken bat izpat, itebelako hurbilarazi zentro sozialeta eta eremu horieta azkenien behaien bizi baitare bestera batea planteatzeko. Eta egia esan oso interesantia izan zen gure bidai guztia. Libanora iritsi ginen Beirutera, gure kanpo basea Sabrasatilan genuen, FPLPek guri utzitako apartamentu batetan, eta hor egon ginen oinarrian. Eta hortik abiatu ginen Tripolira, Badawiko errefuxiatu eremu ezautera, palestinarrena. Al-Jalwira ere joateko asmoa genuen, hegoalderago, baina ezin izan genuen azkenean eremuan bertan zeuden arazo batzuk zirela medio. Eta gero tartean Libanoko beste eremu batzuk ezagutu genituen. Mitila ezagutu genuen, hor Hezbolaren museoan egon ginen, Biblosen ere egon ginen, leku diferenteak, baina oinarri Beirut hartuta. Azkenean kultura oso diferente batetan murgiltzea da. Iragan historiko oso potentea duen herrialde batetan murgiltzea da, guda edo gerra bera oso presente dagoen herrialde bat da, eta azkenean guztiak suposatzen duena zure buruan eta zure kontzientzian izugarrizko kolpea eta gauza batzuk aldatzea. Orduan harritu egia esan guztiak harritu ninduen. Eta palestinar komunidadearekin zehazki ze gaitasuna duten borrokan irauteko eta resistentziarako. Ni iritsi nintzen 2 egun geroago uste dut Aratzekin, beste brigadista batekin. Hor kontroletan izan genituela aireportuan gure periploak. Eta gaur, gu iritsi nintzen, iritsi ginen barkatu, taxi batekin, taxia egon zen igual 2 orduz gu itxoiten. Eta hasiera batean, badirudi dela olako hiri normal bat, baina sartzen zarenean Satilan, nire lehendabiziko bidea zela, kotxea sartu zen,
kale batzuetatik bi paretak alditzen ditu laukitu bi eskuekin hola jarrita. Dena kablez beteta, dena bazirudien hor, ni egia esan beldurtu nintzen pixkat. Aratzek esaten zidan, lasai, hau normaltasunez hartu, hemen biziko zara, eta ni esaten nuen hemen, de verdad. Eta, bueno, hor bozinatzo batzuk, jaitsi ziren beste brigadistak, eta igo ginen gora. Eta polita. Gero satila eta handagoen jendea ikuste duzu nola bizi diren, nola antolatzen diren, da holako inurreitegi moduko bat, denak egiten ari dute zerbait, baina kaos baten barruan. Eta, bueno, gero ezagutzen dituzu hor museoak, hango jendea, hango kubatar palestinarrak eta oso jende txukin. Palestina aukeratu nun, aspalditik ja, neukalako herrialde horrekiko interesa eta hemendik ere pixkat nola baiteko epika batekin ere jazten dugu, bertako erresistentzia borroka. Eta hortik, baina batez ere azkenaldian ekialde hurbileko egoera oso interesgarri dagoela eta horren inguruan gehiago irakurtzen eta sakontzen hasi nintzen, eta orduan esan nun, ekialde hurbilera nahi dut jun brigadista bezala eta zehazki Palestinara, eta hola esi izan zen. Brigada hasi genuen Bartzelonako aireportuan, bertatik bidaiatu genuen Tel Avivera, eta Tel Aviv behin bisatua lortu ondoren Jerusalemetik sartu ginen Zisjordanian. Eta batez ere bidaiaren brigadaren zati gehiena Zisjordanian barrena genuen, bai Nablusen egon ginen, iparraldean, Hebronen ere bisitatu genuen, eta baita Ramala eta inguruko beste herri txiki batzuk. Belenen ere izan ginen, errefuxiatu kanpamentu baten, Aida Camp izeneko errefuxiatu gunean, eta ondoren 2 aste eta erdi inguru Zisjordania barnetik ibili ostean atera ginen Haifara juteko. Haifa Palestinako kostaldean dagoen hiri bat da, 58 lurraldeak deitzen diote bertan, ofizialki Israel izango litzakelako. Eta horre somatu genuen sekulako kontrastea, Zisjordania barruan topatu genuen egoera eta bertako gizartea eta Haifako jendarte guztiz militarizatuan artean sekulago talka somatu genuen. Golanetako gainak ere bisitatu genitun, berez Siriar territorioa litzakena, baina Israelek okupatua daukana 60. hamarkadatik, eta ondoren Tel Avivera itzuli ginean buelta egiteko Euskal Herrira. Lehenengo brigada feminista izan zala guria, Palestinara, aurten iaz beste bat izan da, eta zentzu horretan berezia izan zen, gure helburu nagusietako bat baizalako, azken batean Palestinarren erresistentzia borrokan inguruan zerbait bagenekin lehendik, baina ezer gutxi genekin, ara joan aurretik, emakumeen rola edo emakumean papera zein den resistentzia borroka hortan. Eta, helburua zen bertatik bertara ezagutzea, ze Palestinarre emakumearen rola zein den, eta ze paper jokatzen duen Palestinar jendartearen eraikuntzan, eta Daliarekin kontaktatu genuen emakume erakunde batean dagoen neska bat, gazte bat, eta benetan ezagutu izan genuen emakumeen borroka, ez? Kriston zapakultza bizitzen dutela, ez? Etxean beti aurrak zaintzen, sukaldean, baina kontatu zigutela ezinbestekoa izan dela Palestinaren borrokan, haiek izan direla beti ideologiaren transmititzaileak, ez? Gizonak ia ezagutu genituen guztiak kartzelan egon dira, ez? Batez ere haurrak txikiak zirenean, orduan
balore horien, borroka horien transmititzaileak beti emakumeak izan dira. Eta Palestina aurrera eraman dutenak emakumeak izan dira. Esan bezala 3 asteko bidaia egin genuen, orduan La Pazen hasi, eta gero hor astebete eman genuen, eta Kotxabanbara jaitsi ginen, zonaldeko kalera batera, gero Potosin ere egon ginen independentzia egunean, Txaparen, Txapare zonaldeko kaleroa da, eta bukatu genuen Santa Cruzen. Eta Santa Cruz izan zen, hiriena edo, ez dakit nola esan, nekazal eremutik urrunen dagoena. Eta beraz Boliviaren alde ezberdinak edo ezagutu genituen. Guk kronika batean esan genuen brigadara joatea beti ispiluaren aurrean jartzen zaituela. Zergatik, zuk bertako errealitatea ikusterakoan zurearekin kontrastatzen duzulako, orduan etengabeko konparaketa batean zaude. Orduan denak harritzen zaitu eta harritzen zaitu ere nola ez garen gai gure errealitatik kanpo beste eredu batzuk edo daudela pentsatzeko, ez? Orduan ikusten duzun guztiak eragina dauka gerora zure praktikan eta zure mundua ikusteko moduan. Justo independentzia egunean, Boliviako independentzia egunean bertan egon ginen eta gaur egun bizi duten talka nabaria bizi izan genuen. Orduan hori da gehien, edo momentu goren edo esango genuena. Gure brigada izan zen hilabete batekoa, uztailetik abuzturako tartean joan ginen Brasilera, eta hasieran egon ginen Florestan Fernandez eskolan, han Brasilen formakuntzarako erabiltzen duten eskola batean, hor pasatu genituen 3 egun, gure bai formakuntza jasotzen. Gero bai izan genula parte bat, parterik handiena edo garrantzitsuena, egon ginena MST-ren kanpamentuetan eta asentamentutan ere bai. Eta gero beste bizatitxo izan genituen, justo kointzituzun guan egon ginenean 2 festival zeudela, bat agroekologiako festivala eta bestea MST-ren kultura eta arte festivala, Belo Horizonten. Eta orduan, horietan ere parte hartzeko aukera izan genuen. Eta azkeneko zatia egin genuen Sao Paulon, hor eragile politiko ezberdinekin bilerak eta alakoak egiteko. Nintzen sekula izana olako herrialde batean, eta bai niri asko txokatu zian ze ezberdintasun zeuden pobrenen eta beratxenen artean. Ze gutxirekin bizi ziren guk ezagutu genituen militanteak, azkenean bizi zirelako guk txabola deituko genituen etxe batzutan, baina aldi berean ze indar zeukaten borrokarako eta hori izan zen gehien jaso nuna eta gehien markatu ninduna eta etxera ekarri nuena. Que nos toca el hombro, diciendo el tiempo y como dice el videíto, si me equivoco, pido disculpas, pero no quiero equivocarme, los compañeros no se equivocan. 40 compañeros ya están el año que viene. Guen ginen, ia guztia lehenik eta Uruguayera iritsi eta Argentina pasaren genituen 3 aste, eta gero azkenengo aste igaro genuen Uruguayen bueltan, eta Uruguayen filtroko martxan parte hartu eta itzuli ginen handik 2 egunera. Bai, Argentinan gaur genituen egun gehienak eta han ikusi genituen proiektu interesgarrienak. CETEP da Comunidad de Trabajadores de la Economía Popular sindikatu handi bat, eta horrek antolatzen ditu Argentinan
ekonomia B deitzen delakoa, edo ekonomia sumergida horren baitan, dela Argentinako aberastasunaren 30%, hori aberastasun sumergido guzti hori jende txiroarekin nola antolatzen diren, kooperatiben baitan, enpresa erkooperatuen baitan, eta gehiena hori, ez? Nola behien baliabideekin, zerotik hasi eta eraiki duten ekonomia bat, nun bi oinarri nagusi dauden, bata formakuntza, ez? Ulertzeko zergatik dauden zapalduta, eta beste aldeetatik, ez ez duten nahi, gutxieneko eskubide horiek bermatzeko lanbide bat, janaria eta bizileku. Brigadaren hasiera Caracas'en izan zen, pasa ginituen 10 bat egun Caracas'en, eta egia da Caracaseko erritmoa aski gogorra zela bai. Pixkat nekagarriaren momentu batzuetan. Azkenean Caracas'en pasa genituen lehen 10 egunak izan ziren bilkuratik bilkurara eragile politiko eta sozialen errealitatea ezagutu eta bakoitzak bere auzo edo zonaldean egiten zuen lana ezagutzeko, eta ondotik Meridara eta Barquisimetora joan ginenean talde gutxiago ikusi egin dituen, baina haiekin egoteko denbora gehiago izan genuen, haiekin mintzatzeko denbora gehiago ere, eta hor egia da gehiago zirela laborantza proiektuak, egitak eta kontsumitzaileek laborariekin egiten zuten zuzeneko akordioak ezagutzeko aukera izan genuen, komunek nola funtzionatzen zuten ikusteko aukera ere, nahiz eta bere ahultasun eta indargune ezberdinak erakutsi zizkiguten. Beraz, biziki desberdina izan ziren lehen 10 egunak eta ondoko guztiak. Gu Venezuela heldu eta 5. egunean Maduroren kontrako atentatu saiakera izan zen. Egia esan, momentu horiek nahiko tentsuak izan ziren, ez genekien ongi zer pasatzen zen, inork ez zekien ongi zer pasatzen zen. Komunikabideetatik ere erraten zuten, atentatu saiakera egon zela, baina ez egiten nola, nor. Ezakit oso bitxia izan zen egoera eta egia da ere, gu ere gelitu ginela, brigada egin ahalko dugu edo zinez egoera hainbeste aldatuko da eta gobernuaren erortzea gertatuko da, ez pixkat gu ere egon ezin batean egon ginen, azkenean hangoak ere ikusten genituelako urduritasun batean. Gero denbora batera, lasaitu ziren. Eta pixkat bertako gobernuari eta bereziki Venezuelako herritarrei gure sustengoa eta babesa adierazteko ezen gauza handirik izan, baina gure aportazio txikiare egin genuen eta saiatu ginen momentu horretan ere Venezuelako herria eta Venezuelako gobernua bizitzen ari zen eraso hori salatu eta haiei babes guztia adierazteko. El general en jefe del Ejército Libertador del Sur, Emiliano Zapata, manifiesto zapatista en Nahuatl. Izan zen, egon ginen 30 egun inguru, izan zen, aste batzuk. Orduan, lehenbizi iritsi San Cristobal de las Casasera, eta han, konparte jaialdia kontatu bezala, eta lehenengo egunetan horrez gain, izan zen, hango kontaktuekin, harremanetan jarri, eta baita lotu hitzorduak, noiz emango genuen txarla, noiz jungo ginen zehara, irratira eta abar. Hoiek lotu ondoren, junginen lehenengo komunitate batea, Acteal, Las Abejas, famatua zoritxarrez, duela 20 urtean izan zalako sarraski hori, gero handik, bueltau eta junginen beste komunitate batetara, hauek zapatistak eta La Realidad. Han ere, nazioarteko begirale gisa egon ginen. Handik bueltau eta ia jun aurretik lotu genituen konpromisoak, txarla, irratisaioa, espetxera junginen bertako presoak ikustea, eta gero izan genuen baita Centro de Derecho de las Mujeres de Chiapaskoekin entrevista bat egiteko, eta aukera hori aprobetxatu genuen, ondoren ere harreman egonkorragoa, finkatzeko ondorengo brigada juten direnerako, eta interesgarria. Eta pixka bat amaitzeko Cancunen egon ginen,
universidad ibiltaria, universidad andante edo horrelako zerbait, eta beraiekin ere izan genuen nolako saio, informazio trukaketa, eta hor pixka bat amaitu zen zikloa. Brigadara apuntatu nahiko lukeen pertsona bati esango nion, brigada aukera aparta dela herrien arteko elkartasunean sakontzeko, internazionalismoak bebai egiten gaituela herri, eta batez ere esperientzia aparta dela aberazteko beste herrialde, beste leku batzuetan ematen diren borrokean eta eztabaiden bidez. Zalantzan baldin bazaude brigadista juteko, nik ematen zuten aholku da juteko. Ze azkenien, esperientzia horrek balioko izu zure bizi osoako. Eta beldurrek alde batea utzi, eta nik aurrera aitea gomendatzen dizu. Zalantzan dagoen horri nik esango nioke animatzeko, kriston esperientzia dela brigadista izatearena, kriston aukera ematen digula askapenak zentzu hortan, eta hori, animatzeko. Zalantzarik ez bezala izan eta argi eduki bezala behin brigaden atea irekitzen duenean bere bizitzan bide berri bati ekingo diola eta bere militantziak eta bere bizitza ez dutela zerikusirik izango. Aurrera jateko. Zalantzak beti diala positiboak eta animatzeko dudari gabe, benetan esperientzia zoragarria dalako, eta jende pilo bat ezagutzeko aukera ematen dizulako, bai bertatik hasita, aurreko prozesu guztian zehar, eta bidaiatzeko beste modu bat delako, eta herrialde bat bertatik bertara eta gainera bertako eskutik ezagutzea, benetan oso aberasgarria eta ederra dalako. Brigadara joan edo ez, zalantzan dagoen horrek izena eman behar du bai ala bai. Lehenik eta behin izena emateak ez duelako erranai bai ala bai lotzen zarenik brigadara joateko. Izena ematen duzu eta gero zuk arazoak baldin badituzu edo azkenean ezingo baldin bazara joan ez da ezer pasatzen. Ukiko duzun bakarra izango da formakuntza gehiago. Askotan turismo politikoa egin nahian joiten gira egia initzetara hango errealitateak ezagutuko ditugulakoan, eta kontakturik gabe, egiturarik gabe, ez da bat egesa hango jendearekin ahemantzea, hango jendea ezagutzea eta zukaketa hori sortzea. Askapenak hori eskaintzen du. Askapenak egitura bat eskaintzen du, azpiegitura bat eskaintzen du, kontaktuak eskaintzen ditu, egitarau bat eskaintzen du nolazbait ere, eta formakuntza eskaintzen du. Nik uste dut, plan polita dela udara pasatzeko asko ikasteako aukera emaiten duela, eta esperientzia bezala, horitzeko moduko esperientzia izaten dela beti. Beraz, nik edonok animatuko nuke brigada batean izena eman eta esperientzia hori bizitzera. Batez ere, etxipenean eror gaitezen nahi dutenean, gauzak ezin direla beste era batea egin, horrelako esperientziak ikusteak animatzen zaitu. Uxatu zalantzak, eman zu izena, ez zera damutuko.